Kaixo, Koldo naiz, eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Gaur, borrokatu aditzaz hitz egingo dizuet. Izan ere askotan entzuten dugu, errealak oso ondo borrokatu zuen, edo gure taldeak oso ondo borrokatu du gaur, eta horrelakoak. Baina berez erabilera hori ez da zuzena. Gure taldea oso ondo borrokatu da, esan behar delako. Horrela, erabili behar delako. Borrokatu aditza. Denbora luzean, borrokatu ginen, edo borrokatu nintzen, eta hau da, aditz iragan gaitza da. Gero badu beste erabilera bat, hain zuzen ere, objektu zuzenarekin. Adibidez, faxismoa borrokatu behar da. Erabiltzen da faxismoaren kontra zentzu horretan. Faxismoa borrokatu behar da, esaldi horrek esan nahi du, faxismoaren kontra borrokatu beharra dagoela. Beraz, zerbait borrokatu, da zerbaiten kontra borrokatu. Eta kasu horretan, objektu zuzena duen ezkero, du aditza izan behar da. Beraz, zerbait borrokatu, desberdinkeriak adibidez borrokatu. Baina bestela, oso ondo borrokatu gara, edo askotan borrokatzen naiz zerbaitekin. Hori da erabilera zuzena. Ondo segi.